Gaueko 8 puntu-puntuan, final laurdenetako ligaxkan 14tik 13 norgehiagoka irabazi, final erdietan 3tik 2 norgehiagoka irabazi eta bigarren postua bereganatu, eta finalean Altuna eta Ezkurdiari Nafarroarenan 22 eta 16 irabazi ostean, Laso eta Albizu dira binakako txapelketa nagusiko txapeldunak. Aipatu moduan 22 eta 16 favorito ziren, bete dituzte pronostikoak, gogora ezagun aurreko jardunaldian final erdietako ligaxkako azkenengoan Jokin Altunak ez zuela jokatzerik izan, bere ordez Dario aritu zen, Dariok eta Ezkurdiak erraz irabazi zieten Jaka eta Iztuetari Tolosan, majo sufrituta lortu zuten finalerako sailkapena, Lasok eta Albizuk 22 eta 21 irabazi baitzieten, 21 eta 17 joan da, Elordi eta Zabaletari Lorroñoko adarraga pilotalekuan. Horren ondorioz, bi bikote hauek jokatu dute gaur finala Nafarroarenan, eta hasieratik Jon Ander Albizu ederki ikusi du, oso partida zuzena jokatu du, partida bikaina, eta merezitako txapel hori gainera ongi merezita eta partidako onena izan da irabazi du. Hasieran gainera ikusi dugu, Jon Ander Albizu apur bat eskuin hori gordetzen, gogora ezagun final erdietako ligaxka horretan bigarren zatian kaioa atera zitzaiola eta horren ondorioz urrengo igandean, hau da, azken norgehiagoka erabakigarria jokatzeko ere zalantzan izan zela eta pilota zale guztiek pentsatzen genuen ai ama berriro gertatuko ote zaio zori gaiztoko zerbait Jon Anderri, azkenerako jokatzeko moduan izan zen eta gainera irabazi egin zuen Elordi eta Zabaletaren aurka irabazi egin zuten Lasok eta biek. Bosnakora arte partida oso berdinduta joan da, baina ikusi dugu Laso eta Albizu nagusiago zirela. Baina Unai Lasok ere akats batzuk egin ditu eta horren ondorioz bizirik mantendu ditu Altuna eta Ezkurdia. Jokin hasieran nahiko hotz ikusi dugu, ez da partidan ongi sartu, ez da protagonista izan, egia da asko ekidin dutela Lasok eta Albizu, batez ere Jon Anderrek, eta gutxi eduki du jokoan sartzeko beta amezketako aurrelaria, sartu izan denean ere gehienetan ezker gantxoak eta luze jotzen saiatu da Unairi oinetara jokatuz eta bere buruari abaguneak sortu nahian, baina ez du lortu, 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldi horretara, eta, ordura arte Josebarentzat fisikoki oso partida exigentea izaten ari zen eta bigarren zatian hori nabaritu da. Aurrera eta atzera ibili behar izan du Ezkurdiak, horretara behartu dute Nafarroarena badakigu, atzelarientzat berez ez dela bat ere pilotaleku erraza, eta Joseba Ezkurdiarentzat are zailagoa da, ez? Azken finean Joseba bera ere ez da atzelaria, normalean aurrean aritzen da, txapelketa honetan ere meritu ikeragarria eduki du txapelketa osoan zehar, eta azkenerako nekatu egin da, bigarren zatian ere ez zaizkio gauzak ongi irten Arbizuko aurrelari, txapelketa honetan atzelari aritu denari, eta benetan meritu handiko finala jokatu du, hala ere naiz eta galdutako oso pilotak gutxi izan dituelako, eta eduki duen exigentziarekin eta pilatu zaion nekearekin horrek ere bere meritua badu noski, eta 12 eta 9 horren ondorioz bigarren zatian joan egin dira markagailuan jada. Albizuk bere horretan jarraitu du, eskuinez kolpea luze tiraz, pilota urrun jarriz, boleaz eta irez ongi defendituz, Lasok ere bigarren zatian aurrera pausoa eman duela esango nuke. Azkenean lehenengo zatian apur bat lotuta ere ikusi dugu Bizkarreta Gerendiaingoa aurrera joaten zenean eta erabaki hortasun gutxirekin defentsan ongi ari zen, baina aurrera joaten zenean batez ere konfiantzari gabe, pilota batzuk ere galdu ditu, eta hor zalantzak sartu zaizkio, baina bigarren zatia nik uste aldea handitzen joan denean ere pixkanaka lasaitu dela eta hobeto jokatzen hasi da, eta Jokinek jokoan ezin sartuz jarraitzen zuen badakigu Joseba Ezkurdiarek zuloak irekitzea oso zaila dela, hor boleaz eta asko behartzen ez baditu aurkariak behintzat oso zaila da, horregatik txapelketan zehar eta ongi jokatu dutenetan eta partidak irabazi dituztenetan estrategia horre funtzionatu izan dira, hau da Jokinek beste rol bat hartzea eta bera pilota gehiago luzatzea, baina gaurkoan ere pilota jotzeko aukera gutxi izan ditu Altunak, hori aipatu dugu,
Eta hori noski Laso eta Albizuren meritua izan da, Badakigu nahi Lasok zenolako gaitasuna duen sotamanoarekin eta pilota luzatzeko, Jon Anderrek ere altuera bilatu du, baina ez da indarka jotzera joan askotan pilota, baizik eta askotan frontisean jarri eta ezkurdiari gaizto jarri nahian, horren bila joan da Albizu, eta 18 eta 10 iritsi dira bigarren etenaldira, alde ikeragarria zen, jada finala utzita zegoela zirudien, baina etenaldiaren ostean Jokinek aurrera pauso txiki bat eman du, ikusi du, tantoa egiten bazuten bintzat pilota aldatu eta aurrera pauso hori eman beharra zeukala, saiatu beharra zeukala handik edo hemendik sartu eta jokoa nahasten, eta Unai berriz pilota batzuk utzi egin ditu, ez da ongi itzuli Bizkarreta Ereñongo aurrelaria etenaldiaren ostean, eta hor une batean 13 eta 18 ipini direnean krisialdi une txiki bat ere izan du Lasok, ez dute etenaldia eskatu hasiera batean, gero bai, horrengo tantoaren ondoren, baina hasiera batean ez, eta etenaldi hori gakoa izan da, gero Jokinek beste pilota bat utzi egin du, esan dugu gaurkoan Altuna abagune gutxirekin ibili da, sartu denetan ere tantore bat edo beste amaitu du, baina oro har distira gutxirekin, pilota luzatzeko ere aukera gutxi eduki ditu, oro har jokoa nahasteko, eta ez da amezketakoaren amestutako arratsaldea izan inondik inora ere, eta partida 20 eta 15, jarri da, azkenerako 22 eta 16, eta gaurkoan bi gertakari historiko izan dira pilotan, batetik Unai Lasok 3. txapela eskuratu du, eta horren ondorioz 3 txapelak, bai binakakoa, bai buruzburukoa eta bai lauterdikoa irabazi dituztenen zerrenda esklusibo horretan sartu da Bizkarreta Ereñongo aurrelaria, eta aldiz Jon Ander Albizurentzat binakako eta profesionaletako lehen txapel nagusia izan da, esan ikeragarria Albizuk lortu duena, 16 urte daramatza profesionaletan atango atzelariak, eta gaurkoa izan du bere lehen txapela bejon deiola, zenbat lan dagoen horren atzetik, zenbat esfortzu, zenbat sufrimendu, zenbat gozamenune, gogora ezagun hau 3. final nagusia izan duela Albizuk, eta aurreko bietan, eta hor ere izan zen beste txapelketa bat, hain zuzen ere Lasorekin jokatu zuena, non bertan orain aipatuko dugu, baina enpresak itxusi jokatu zuen biekin, nik uste batetik Berasaluzerekin 2013an Bilboko Bizkaia pilotalekuan Irujo eta Zabaletaren aurka jokatzen ari zirela, Berasaluze korpazurda utzi zuen, eta horren ondorioz 6 eta 4 edo 5 eta 3 zioa zela finala bertan behera geratu zen, Albizurentzat ere hori kolpe gogorra izan zen inolako zalantzari gabe, 2021 batean 7 urteren buruan, bai, ez 9 urteren buruan barkatu, berriro ere finalera itzuli zen Jon Ander, orduko hartan Jon Ander Peñarekin jokatu zuen, Bilboko Bizkaia pilotalekuan baita ere, orduan jende gabe, eta bertan Elezkano eta Zabaleta gainetik pasa zitzaizkien 22 eta 7 irabazi zieten, eta azken finala gaurkoa izan du, eta gaurkoa irabazi egin du. Beraz, zenbat urte ez daramatzan goi mailan Jon Anderrek, 16 daramatza profesionaletan lehen mailan, hau ez dakit zenbagarren txapelketa izango duen erreskan, baina oso posible da 13. 12. txapelketa izatea erreskan Albizurena aurtengoa, eta benetan merezi zuen halako txapel bat, batez ere askotan final erdietan, pare batetan ere finaletan sartu delako, eta oro har profesional handia delako, gizon umila, beti kantxan dena ematen duena, berea ematen duena, sekula ez keinu itxusirik, ez epaiei, ez aurkariei, inori ez, bere enpresakideek, bere inguruko denek berdina diote, eta horrelakoek noski txapelak irabazten dituztenean pilotazalea asko pozten da, pilotaria bera ere noski, eta gaurkoan ere hor ikusi ditugu telebistan ama eta anaia, Miren eta Eneko, partida bukatu bezain laster unkituta, erabat, eta amak esan du, bai, berak irabazi du txapela, baina nik ere mereziko nun, ezta? Eta halaxe da, askotan familiakoak izaten dira gehien sufritzen dutenak,
esaten baita kanpotik, barrutik, baino askoz ere gehiago sufritzen dela, eta gaurkoan amak poz handia izango du, eta zer pasako dezen Jon Ander Albizuren burutik, azken pilotaka da hori Lasok gurutzatu eta ezkurdia kolpea tiratzerik izan ez duenean, eta 22. tantoa egin dutenean. Zer pasako ote zen Ataungo atzelariaren burutikune horietan. Beno, sekulakoa azkenean Jon Anderrek lortu duena, Unai Lasok ere txapelketa bikaina jokatu du, gogora ezagun ze testu ingurutan iritsi zen Bizkarreta Gerendiaingo aurrelaria, lauterdiko txapelketa ez zuen jokatzerik izan ebakuntzaren ondorioz, binakako txapelketako final laurdenetako ligaxka hasi aurretik ere soilik 2 partida besterik ez zituen jokatu, eta hala ere zenolako maila, zenolako erregulartasuna erakutsi duen benetan apartekoa, eta izar handi bat bazela bagenekien Unai Laso, baina gaur 3 txapel irabazi dituztenen zerrenda esklusibo horretan sartu ondoren hori berretsi eta gainera baieztatu benetan baieztatu da, izar handi baten aurrean gaudela. 29 urte ditu Lasok, adin honekin lortu du 3 espezialitateetan txapeldun izatea, eta beretzat ere egun pozgarria, gogora ezagun 2020 urtean lehen aipatu dugun testu inguru horretan nola Lasok eta Albizuk txapelketa hasi zuten finalerdietan sartu ziren, eta azkenerako finala, bigarren jardunaldia pandemiaren ondoren lehen jardunalditik denbora luzera jokatu zen, baina ordurako jada Baikok kontratua ez zion berritu, Unai Lasori ondorioz ez zuen jokatzerik izan, zuten txapelketa amaitzerik izan, eta esaten da normalean patuak gauza ederrak izaten dituela etorkizunean, beno aurten ere aukera eman diete elkarrekin jokatzeko, eta begira nola erantzun duten txapela irabaziz. Bikotea handi baten aurrean geundela ez genuen zalantzarik, txapela irabazteko hautagaiak zirela txapelketa hasieran, eta benetan hori berretsita. Gaur pilotazalea zoriontsu dela esango nuke, batez ere Jon Ander Albizuk bere lehen txapela irabazi duelako profesionaletan, eta hori nabarmentzea garrantzitsua da, eta hemen ikusten da ere zeinen zaila den goi mailan txapel bat eskuratzea. Altunak eta Ezkurdiak ere txapelketa bikaina egin dute, ez ziren ongi hasi, Ezkurdiari bazirudien handi geratuko zitzaiola txapelketa, Jokinek ere laguntzeko aukerarik izango ez zuela, baina zauritutako basurdea bezala aritu ziren partida erabakigarrietan, eta ara non playoffetan sartu, finalerdietan sartu, eta finaleraino iritsi direla, eta naiz eta galdu, ikusi da, eraman duten ibilbidearen ondoren bi izar direla, beste behin erakutsi dute, lehiakorrak partida guztietan dena ematen dutenak, eta gaurkoan aurkariak gehiago izan dira partidan zehar, eta hor ez dago beste analisirik egiterik, eta batez ere Joseba Ezkurdiaren txapelketa ere aipagarria, azken finean beretzako etzen erraza, San Mateoetan bai jokatu zuen atzeko kuadroetan, baina beretzako ere etzen erraza, onartu zuen erronka Arbizuko aurrelari aurten atzelari aritu denak, eta erronka onartu bakarrik ez finalean sartu, eta txapelga irabazteko zorian izan dira azken finean finalean sartu baitira. Beraz, behon deiola Joseba Ezkurdiari, behon deiela Laso eta Albizuri, behon deiola Jokin Altunari ere 17 final espaita zifra makala, behon deiela Laurei, haze txapelketa ikusi dugun, partida zirraragarriak izan dira, partida gaizkarragoak, benetan denetik izan da, beste behin ere zirraragarria izan da binakako txapelketa, eta orain buruzburukoari begira, jarri beharko dugu asteartean aurkeztuko da, guk atarikoa eta pronostikoak ostiralean egingo ditugu, txapelketa hasiko den egunean, bai beseriekoa eta baita maila nagusikoa ere, eta ikusiko dugu, ea hor ze gertatzen den, ze partida dauden final 8 baina esan behar da, gaurko 4 protagonistetatik 3 bertan izango dira, Altuna, Ezkurdia eta Laso, eta gainera Altuna eta Laso favorito nagusi moduan hartu beharko ditugula iruditzen zait. Gogoratu beraz,
Lasok eta Albizuk 22, Altunak eta Ezkurdiak 16 Nafarro Arenan, Laso eta Albizu binakako txapelketa nagusiko txapeldun.